Azken urteotan online bidezko delituak ikaragarri igo dira. 2017tik 2023ra Euskadin 38% igoera eduki dabe, eta delitu hauen 80% inguru iruzurrak izaten dira, osea, kopuru handia da, eta etorkizunean delitu hauek igotzea espero da. Online bidezko iruzurren gainean, lehenengo postuan phishinga egongo zen, hau izango zen, dano jaso dugu gure mugikorrian mensaje bat esanez, gure bankuko kontura sartzeko eta bertan zehose itxeko, honek, esteka honek bideratzen dozku webgune pantalla batetara, eta bertan guk gure datua jarritza, baina iruzurgileak gure datu denak dauzka. Eta gero eta gehiago, baita, kriptomonetetan edo inbertsio faltzuen iruzurrak esaten ditugu, eta salerosketa faltzuen modus operandi antzerakoa da. Enpresen arteko harremanetan baitza iruzurrak egon badare. Ohikoenak izango zen man in the middle deitzen den teknika, hornitzai eta bezeroaren harremanen artean iruzurgileak bietako baten emaila konprometitzen du, eta bertan benetako faktura bat interceptatzen dau, eta bertan banku korronteko kontua aldatzen dau, ez? Orduan biktimak itzen dau, enpresa biktimak itzen dau ordainketa normal, pentsatzen, bueno, eragiketa normala dala, eta hornitzaia konturatzen danien ez da bela ordainketa jaso, bezeruakin jarriko da harremanetan, eta hor konturatuko dira iruzurraren biktima izan dirala. Keren, zu abokatua zara, konta iguzu zer dan ziberiruzurra? Ziberiruzurra da, iruzur hoiek interneten bidez aitea, adibidez posta elektroniko baten bidez, edo estekak bidaltzen dotzutenean, hainbat ordainketa edo hainbat salerosketa egiteko, baina iruzurrak dira, baina ziberiruzurrak interneten bidez egiten direzenak dira. Eta internet bidez egindako iruzur hoien artean, badago baten bat askotan eta askotan errepikatzen dena? Pues esteken iruzurrak, adibidez, neri pertsonalki bebai gertatu izan jat, baina, bidaltzen dozuten mezu bat, edo SMS-eren bat, esanez pintzatu edo klikatu esteka honetan, zeuzer erosi dozulako, eta, aduanan dagolako, adibidez, eta ordainketaren bat egin behar da, hau zeuri ailegatzeko. Eta, klaro, momenturen bat, igual zeu oso lanpetuta zaude, edo beste gauza batean pentsatzen, edo, eta jausten zara. Klikatzen duzu, zeure datuak ematen dituzu, eta ja eman diozu ahalmen oso-osoa iruzurgileari iruzurra gauzatzeko. Normalena izaten da, iruzurgilea aurkitzea, identifikatu eta aurkitzea, edo hori ez da ohikoa izaten? Ez da ohikoa. Oso zaila da. Bi zailtasun handi ikusten ditugu gure prozeduretan. Lehenengoa iruzurgilea identifikatzea, zeren mulak, figura, hoiek aurkitzen ditugu. Zer dira mulak? Iruzurgileak iruzurra antolatzen du, adibidez, esteka bat bidaltzen dotzu, edo web orrialde bat faltsutzen edo duplikatzen edo klonatzen dau, eta kontu korronte bat jartzen du hor. Gero, bigarren pausua, zein da? Kontu korronte bat sortu banku batean, adibidez, nire izenean. Nahi gabe bihurtu zara? Hori da, nik ez daukat ideiarik kontu korronte hori sortu dala, baina mula naiz, eta kontu korronte horren titularra neu naiz. Beraz, frogatu behar dena da, nik ez dakit ezer, nik hau ez dut egin, nik ez dut kontu korronte hau sortu, baina, karo, paperetan eta juridikoki agertzen da nik honen titularra naizela. Eta bigarren zailtasuna, bai aurkitzen dugu, diruaren trazabilitatea lortzea. Europar Batasunetik ateratzen bada dirua, trazabilitatea diluitzen da. Gero bebai, kontu korronte batetara badoa dirua, eta gero diru hori fizikoki edo metalikoki ateratzen badu iruzurgileak, desagertu da. Astarna horiek oso harin juten dira eta denbora gure aurka doa. Askotan atzerrian egoten dira iruzurgile hauek, eta honek oztopo batzuk edo zailtasun batzuk aurkezten ditu ikertzerako orduan, ez? Askotan VPN-iak erabiltzen ditue, kontu virtualak, atzerriko kontuak, beraien identitatea izkutatzen saiatzen dira, eta bestalde, iruzurgileek teknikak baitza garatzen ditu, ez? Behin eta berriro, beraien teknikak aldatzen ari dira, eta orduan hauei aurre hartzia, zaila da. Beraz, iruzurgile identifikatzea zaila bada, dirua non dagoen aurkitu eta dirua berreskuratzea are zailagoa? Bai, askotan bai.
Horregatik garrantzitsua da froga guztiak. Zeintzuk izaten dira frogarik erabakigarrienak? Bezeroari eskatzen dizkiegun frogak dira haren telefono, haren ordenagailuan edo haren tabletan aurki ditzakegun frogak. Ze dira mezuak, edo zein kontu korrontera egin dozun, edo transferentziaren ziurtagiria, edo olako gauza, baina funtsezkoak dira. Funtsezkoak dira kasurako bai. Bueno, iruzur batian erortzen ganean, lehenik eta behin oso garrantzitsua da alden heinean lasai egotia. Lehenengo pausua izango zen bankuarekin harremanetan jartzea gure kontua edo txartela edo dana dalakua blokeatzeko, eta berehala ertzaintzaren gana jun, salatzeko. Oso garrantzitsua da alik eta lasterren salatzea. Gero, pasaitzak aldatzea eta segurtasun neurriak eguneratzea. Gaur egun gure identitate nanaren dokumentua oso erraz edo egoera askotan ematen dugu eta askotan ez da biharrezkoa, ez? Inoiz ez eman dokumentu hori biharrezkoa ez dan kasuetan, inoiz ez partekatu WhatsApp edo Telegram bidez, askotan partikularren artean online bidez erosketak itzen dianean, WhatsApp bidez bidaltzen da gure nanaren kopia, eta ez dakigu nun bukatuko daben argazki horrek, ez? Orduan, inoiz ez bialdu aplikazio honen bitxartez, inoiz ez zigo sare sozialetara, Instagramera, Facebookera, TikTokera, inoiz ez zigo, eta kontu zibili, nun ematen dugun gure nanaren kopia. Egisa da iruzurgiak ingenieritza sozialean adituak diala, manipulazioan, psikologian, orduan, berez trebiak dia olako iruzurrak itzen eta biktima inoiz ez da erruduna.